Montes mendian bizi zara, bertatik ikusten gaituzu gure ingurunea zaintzen. Gu ezagutzera etorri zinenean, erakutsi zenigun bezala. Urte asko pasa dira, abenduaren hiru arte, eta lehenengo egunean bezala itxaroten jarraitzen zaitugu, noiz bueltatuko zara. Kaixo laguna, empezatzen gara, formal gana. Kaixo militan? Kaixo, egunon. Izan zua bestia? Bueno, izugarri gustatu zait. Bueno. Gaur oso pozik nago, badakizu ez zergatik? Norrak izan ez ere boten gau. Zer egun da gau, ale norraki. Ale ezan. Horize, hau gari dute betetzea, eta oso pozik nago. Baina, betetzea bada, zer egin behar dugu? Abestu ez da? Zerrak zuri abestu? Bi eta hiru. Zorionak zuri, zorionak zuri, Zorionak egita, zorionak egita. Goze ondo, pospozik egongo zara, ezta? Oso pozik. Opari polita egin dirazu, orduandik ere, opari batzuk ekarri dituzu betzen. Ze ondo, lehenengo gu, A ber, hasiko gara, 2 urteko. A ber... Ez dugu egin orain beti militan. Irati! Aurrera du! A ber, hori zer da niretzat? Zaren aurrera da? A ber, eman. Bildu. Etorri, eman bedi da zuko zua? Bai? A ber, eman. Mua! Ezkerri asko. A ber, izan. Ze politak. 6... A ber, izan. Urtekoa da ere, Gaitzo izan. Zer moduz, cariño? Niretzat da? Eman bedi da zuko zua? Ezkerri asko. Oso ondo. A ber, La urtekoa... Itxaron momentutxo bat. Hasiko gara, Maider, 5 urtekoa. Eso, vaya, sea aquí hasta ya, Directo, ¿no podías hacer un chuchoa? Va, qué casco. Ekai? A ver, Ekai. Cerramos fenómeno. A ver, ser cariñoso. Ay, eso permita. Qué casco. Eta Daniel? Non dago Daniel? Daniel etorri, gaztana. A ver, Daniel. La urteko. Daniel. ¿Directo acá? Eman musutxua. Bai. Primeran oso ondo. Eta naiz eta oparia oraindik ez egin, 2 urtekoa urdituko dira musutxu batera, opari gisa. A ber, txikia. A ver, venga. Eman musutxu. Tori, guardia. Ez galdu, Ez galdu. Vale. A ver, musua. Mua. A ver. Mua. A ver, musutxua. A ver. Ese. Ite, duzuela.
Nola esan behar dugu, a ber. Ri, euskera, hitz egin. Ri. Bera, nik ere daukat opariak, badakizue? Opari bat guretzako ere, ze ondo. Onakina da, onak izan zarete? Bai, oso. Asko, hitz egiten duzu euskeraz? Bueno, pues orduan, hemen daude opariak. A ver, Azenen elakoentzako. azten. A ver, oiotxu. Fenomeno. Tori. Venga, hartu. Ahora lentzata. Hartu. Zeprisa duen, Nore ya, a ver. Nore entzat. Ales. El Laia, A ver. oparia. Venga, Juan. Dale, señor, Bueno, zuk señor. emango zu bestea. Hala, Laia, Juan. Opari hartzera. Zuk ez duzu nahi? Ez duzu nahi? Aiza, ez du. Ez zurtzen da. Eskerrik asko, Milika. Opari. A ver. Tori. Hala, no era Miguel. Serantes mendian bizi zara, bertatik ikusten gaituzu gure ingurunea zaintzen. Gu ezagutzera etorri zinenean, erakutsi zenigun bezala. Urte asko pasa dira, abenduaren hiru hartatik, eta lehenengo egunean bezala itxaroten jarraitzen zaitugu. Noiz bueltatuko zara, Emilia Zuzara, dena prest izango dugu zueltzerakoan, eta horrela abeste hau kantatuko dugu. Emilita bat bizkaraz mugitu, abesten eta jolasten gure kantarekin. Emilita bat bizkaraz mugitu, egunero nire lagunekin gozatuz. Emilita